Kobazuloetan erreskateak egitea oso zaila denez, espezializazio maila handia behar da, eta horregatik, Segurtasun Sailak Euskal Espeleologoen Elkargoarekin hitzarmen bat dauka, erreskate horietan laguntza eman dezaten. Gaur Orduñan elkartu gara Euskal Espeleolaguntzako simulakro orokorra, urteko simulakro orokorra egiteko. Helburua da Landubiako Kobazuloko leku sakonenetik pertsona bat ateratzea ohatila batean. Dana progresio teknika ezberdinak erabiliz. Eta praktika honen helburua da, gure egitura akatsak topatzea, gero horiek zuzendu alizateko eta jendeak praktikatu alizatea, eta baita euren artean ezagutu daitezen, gero benetako kasu bat ematen denean, jendea ohituta egoteko elkarrekin lan egiteko. Parte hartzen dute praktika honetan, alde batetik Euskal Espeleolaguntza, da kopuru handiena, 50 pertsona inguru. Gero, Ertzaintzako mendiko erreskateko taldeko 3 partaide ere etorri dira, eta babes zibileko partaide bat logistika lanetan laguntzeko. Kobazulo barruan eukingo ditugun pertsonen artean, 30 pertsonak parte hartuko dute kamila mugitzeko praktika horretan, hau da, kamila mugimendua hutsa. Eta gero, 5 pertsonak hartuko dute parte talde medikuetan, 2 mediku eta 3 sorosle, eurei laguntzeko edo zein arazo sortzen baiakie konpondu alizateko, eta beste 4 pertsona komunikazio taldekoak dira. Horiek jarriko dute kable bat Kobazulo sarreratik leku sakonereraino, eta hor telefono portatil batzuekin konektatzen direnak kablera, horrela informazioa atera dezakegu Kobazulotik kalera, gu une oro jakiteko zer gertatzen ari den, inzidentziarik dagoen, eta dana ondo antolatu alizateko, denborak ondo lekura eraman alizateko. Ondoriak izango lirateke, teknikoki praktika berez ondo urten dela, baina beti bezala gertatu zaizkigun arazoak izan dira denboren kalkuloan akatsatu ditugu, gauzak atzeratzen joan direlako, eta gero bestalde komunikazio arloan ere hobekuntzak egin behar ditugu. Beti atzeratu izan zaizkigulako eta aurten ere berdin pasatu zaigu, atzeratu izan dela lehenengo komunikazio hori lortzeko unea. Hori dela garrantzitsuena, praktika osoa ondo eraman alizateko, denborak ondo zehazteko eta ondo antolatu alizateko.